Aniztasuna konektatzen gaitu kanpainak aurreiritzia gainditu eta gorroto diskursoa blokeatzera gonbidatzen ditu herritarrak. Burlata, Uharte eta Sarriguren lotzen dituen bidegorri berria martxan jartzea Nafarroko gobernuaren apustua da, ibilgailu motordunen aurrean joan etorri iraunkorra bermatzeko. Iruñako udaltzaingoak elkar bizitzaren aldeko hezkuntzari buruzko prestakuntza programak eguneratu ditu. 17.000 lagune baino gehiagok parte hartuko dute eta egungo erronka sozialei erantzutea da xede. Iruña lehenbiziko postuan dago Europako hirien artean bizi kalitatearen indiziari dagokionez, 2022an baino 2 postu gorago. Abian da Herrigoraren udaberriko eskutik eskura kanpaina. Zunbilako lotura berriari esker inguruko bide segurtasuna hobetuko da egungo biribilgunearen ordez beste maila bateko lotura bat jartzeagatik. Saharaztan elkarteak aurtengo oporrak bakean programa martxan jarri du Baztan Bidaso aldean. Horren harira programari buruzko xehetasunak ezagutzeko hitzaldia antolatu du martxoaren 28an. Mantxalingo alaba emanaldi musikatua ostegunean Arrotzapeko Zibi Boxean arratsaldeko 8:00. Zuhaitz Gurrutxagak nortasun agiria bakarrizketa aurkeztuko du Ortziralean 3:00. Gizarteak taldetan sailkatzen gaitu ez gara fidatzen eta aurreiritziak ditugu persona desberdinekin uste dugu ez dugula ezer amankomunean. Estereotipoak eraikitzen ditugu. Bereizten gaituenean jartzen dugu begirada ezberdin bihurtzen gaituenean. Horrela hasten da Etxebizitzako Gazte eta Migrazio Politiketako departamentuak bultzatutako Aniztasunak konektatzen gaitu kanpainaren bideetako bat. Horren bidez, herritarrak beren aurreiritzia gainditzera gorroto diskursoa blokeatzera eta arraza diskriminazioari aurre egitera gonbidatzen dira. Aipatzekoa da, Nafarroko gobernuaren arrazakeria eta xenofobiari aurre egiteko zerbitzuan 267 arreta eragin zituela 2024an. Aniztasunak konektatzen gaitu kanpaina aurkeztu du Begoña Alfaro Etxebizitza Gazte eta Migrazio Politiketako kontseilaria eta 3. lehendakariordeak. Norbaitek migratzaile bat arazo gisa seinalatzen duenean susmoa eta erresumina ereiten denean benetan egiten ari dena gizatasuna galtzea da eta historiak gogorregi erakutsi digu zer gertatzen den deshumanizazioak gizartean ezartzen denean. Beraz ikas dezagun gure iraganetik eta har ditzagun ekintza mota irmoak indarkeri mota horri behin betiko galga jartzeko adierazi du. Arrazakerian narkako zerbitzutik nator, ez hitzaia naiz. Eta nik bai esan nahi nukela, alde batetik oso pozik nagola egin den bideoangatik eta partatzaile guztiangatik. Eta bestetik ezin dela utzi esan gabe buloak gaur egun egiten duen minen batez. Buloak gezurretan oinarrituta daude eta hortan bakarra zentratzen bagara ikusiko ginen baztertu jengaitola, baino ikusiko baginu daudela gauz gehiago batzen gaituna azkenen bulo horren kontra borrokatu ingo ginen eta borroka hori egiteko buloak suntsitu eta gure arten elkarlan bat sortu barra dela. Hoi bakarra zain nahi nun eta batez nahi bihotzera jatu zaitela bideoa ikusi dunen. Oso politia da eta gauz oso importantek esaten ditu. Orduan jendek jakin ikusi barko zuen, behin baino gehiotan ulertzeko zer esaten nahi den da zer transmititu nahi den. Nafarroko gobernuak pausu berri bat eman du mugikortasun iraunkorrarekin konpromisoan. Burlata, Uharte eta Sarriguren Eguesibar lotzen dituen bidegorria amaitzarekin batera. Azpigiturak 1.904.182 milioi euroko inbertsioarekin bezabarne, Europar Batasuneko Next Generation funtsen bidez finantzatuta. Iruñerriko 50.000 biztanleri baino gehiagori egingo die mesede eguneroko joan etorri seguruagoak eta iraunkorragoak erraztuz. Proiektu hau hirigintza iraunkorrean erreferentea den Sarrigurengo eko hiriarekin lerrokatzen da eta ibilgailu pribatuaren alternatibak sustatzeko foru gobernuaren estrategiaren barruan kokatzen da. Hala adierazi du Lurralde Kohesiorako kontseilaria Txibitek bere bizitan.
Azpiegitura hau eskuragarri jartzearen helburua oinezkoen txirrindularien garraio publikoaren eta ibilgailuen arteko elkar bizitza sustatzea da. Horrela, Nafarroa garraio eredu iraunkorragoa baterantz doa, non bizikleta eta oinezko mugikortasuna herritarrentzako benetako aukera seguruak diren. Jarduera hau Nafarroko gobernuak mugikortasun iraunkorra bultzatzearen alde egin duen apustuaren beste adibide bada. Politikak egituratzen dituen ardatzetako bat baita. 2019az geroztik 20 milioi euro inguru inbertitu dira 85 kilometro bidegorri baino gehiago sortzeko. Eta horietatik 12,5 milioi Next Generation Funds Europarren bidez finantzatu dira, adierazi du Txibite kontseilariak. Elkar bizitzaren aldeko hezkuntzari buruzko prestakuntza programak askotariko herritarrentzako dira eta Iruñeko udaltzaingoak programa horien ikuspuntua aldatu nahi du orain. Elkar bizitza aktiboaren aldeko apustua egin nahi dute eta hortarako prebentzio eta elkar bizitza programa berri bat jarri nahi dute abian. Programa horrek gizarteko egungo beharrei erantzuna ematea du helburu. Programa berriak edukiak eguneratuko ditu eta prebentzio integralean oinarritutako eta egunko erronkei egokitutako lan filosofi berri bat jarriko du abian. 2024an udaltzaingoko elkar bizitzaren aldeko hezkuntza taldeak 740 prestakuntza saio egin zituen. Eta 17.300 bat lagunek parte hartu zuten. Endik Alonso Irizarri, herritar segurtasun, ordezkariak eta Antonio Rodríguez, udaltzaingoko elkar bizitza aldeko hezkuntza taldeko inspektore ordeburuak, programaren konzeptualizazio berria azaldu dute. Hezkuntza, prebentzioa eta herritarrekiko gertutasuna dira programaren ardatz nagusiak. Estrategia berri hori ebidentzia eta komunitatearen parte hartzea aktiboan dago oinarrituta eta helburua du segurtasuna indartzeko tresna eraginkorrak eskaintzea eta hiriko eta auzoetako elkar bizitza hobetzea. Gainera aldaketa esanguratsu bat da Iruñako segurtasunari eta elkar bizitzari heltzeko moduari dagokionez. Elkar bizitzaren aldeko hezkuntza taldea soziologia zerbitzuarekin elkarlanean ari da, honako helburu hauekin. Prestakuntza sakonago eskaintzea, hiriko gizarte dinamikak hobeki ulertzeko eremu ikerketak egitea, eta errealitatera hobeki egokitutako esku hartzeko estrategiak diseinatzea. Lankidetza horri esker proiektu hauek egin dituzte. Jaietatik haratago, adinik gabeko errespetua eta pantailez haratago. Ekimen horiek guztiek modu espezifikoan jorratzen dituzte honako gai hauek. Festagunetako alkohol kontsumoa, belaunaldien arteko elkarbizitza eta gure gizartearen digitalizazioa. Ikerketa baten arabera 2025an Iruñak du bizi kalitatearen indizerik onena Europako hirien artean. Hala dio Iruñako udalak Europako batzordearen irizpidei jarraikiz bildutako informazioak. Batzorde horrek txostena ondu du eta Europar Batasuneko 84 hiritako informazioa bildu ditu. Zerrenda horren arabera Iruñak du biztanleen gogo betetze mailarik altuena. Galdekatu dituzten herritarren 188 asebeteta daude Nafarroko hiriburuan bizi direlako. 2022an bildu zituzten datu horiek azkenekoz eta datuak hobetu egin dira ordutik. 0,4 gehiago aurten. Hala 3. postutik lehen postura igo da Iruña, Europan batez besteko gogo betetze maila 186 da. Ikerketa hori egiteko udalak 848 inkesta egin zituen telefonoz 2024ko azaroan. 185ko konfiantza maila izan zen erantzunetan eta errore margena 3,34 zen. Iruñan bizitzeak asebetetzen dituen galdetzeaz gain, hainbat arlotan sakondu zuen inkesta horrek. Herritarren segurtasuna, ekonomia, mugikortasun, gune publikoak, hezkuntza, kultura, osasuna, airearen kalitatea, zarata, garbitasuna eta gobernantza. Datuak onak dira ia parametro guztietan. Herritarren segurtasunaren arloan eta etxe bizitza prezio eskuragarrian lortzeko moduaren esparruan bakarrik egin dute okerrera datuak. Etxe bizitzaren arloan zerrendako azken aurreko postuan da Iruña, naiz eta auzoen arabera datuak aldatu egiten diren. Txostenean ondorioztatzen denez Iruñako biztanleen 81 gustura dago bizi den auzoan.
2022ko datuekin alderatuta 3 puntu txikiago da ehunekoa eta arlo horretan 14. postuan da orain hiria Europako zerrendan. Hauek dira auzo bakoitzaren datuak. Herri pagainan dute gogo betetzen mailarik txikiena 26,6. Etxabakoiz da bigarrena 26,6 eta atzetik datozkio Sanduzelai eta Aldezarra 22. Kontrara, Lezkairun, Iturraman, Donibanen eta Ermitagainan, biztanleen 2% esan dute ez direla gustura bizi auzoan. Bertze urte batez dagoeneko abian da Herrigoraren udaberriko eskutik eskura kanpaina eta eskaerak egiteko azken eguna martxoaren 26 izanen da. Aurten, konsumo eredutan jarri nahi izan dute azpimarra, ikusarazteko badaudela konsumitzeko beste modu batzuk, gaur egun indarrean dauden hoietatik urrun. Gaur egun indarrean dagoen eta nagusia den kontsumitzeko ereduak gure ustez ekartzen dizkigulako bai kontsumitzaile eta bai ekoizleei eta baita orokorrean denak sortzen dugun herri honi gabezia eta kalte asko, ez? Eta badaude egiteko beste modu batzuk, ematen du kontzientziaz kontsumitzea askotan sakrifizio bat izan behar dela eta urtez urte gure bezalako kanpainekin erakutsi duguna da justo kontrakoa, ez? Onurak besterik ekartzen ez dizkigula, guk dugulako sistema guzi horren puntu desberdinen gaineko kontrola eta erabakimena eta sortzen dituelako zubiak kontsumitzaile eta ekoizleen artean. Eta onura horiek jarri nahi izan ditugu erdigunean eta uste dugu geroz eta jende gehiago kanpaina honetara batuz horiek are indartsuagoak izango direla eta hortaz animatu jende guztia produktuak eskatzera eta urte osorako kontsumo eredu motelago batean ere bai eskatzera perspektiba horrekin Herrigorako produktuak. Lurralde Kohesiorako Departamentuak herri lanen eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez Zunbillako lotura 121 errepidea eraikitzeko proiektua idazteko lanak lizitaziora atera ditu 100.000 euroko oinarrizko aurrekontuarekin. Jarduketa 121 errepidea 2+1 bide bihurtzeko prozesuan sartzen data zonako bide segurtasuna hobetzea du helburu. 51. kilometro puntuan zatitutako egungo biribilgunearen ordez beste maila bateko lotune bat jarriz. Proiektuak 10 hilabeteko epea izango du idazteko eta 121 errepidearen azpitik 1210 errepidearekin jarraituko du egitura berri baten bidez eta hainbat adar eraikiz mugimendu guztiak modu seguruan egin alizateko. Diseinu horrekin kendu egingo dira maila bereko ibilbiden gurutzaketak eta nabarmen murriztuko da istripu arriskua. Jarduketa horrekin, Nafarroko gobernuak berretxe egiten du 121 errepideko bide segurtasuna hobetzeko konpromisoa, foru komunitateko komunikazio arteria nagusietako bat baita. Saharaztan elkarteak aurtengo oporrak bakean programa martxan du. Horren harira programari buruzko xehetasunak ezagutzeko hitzaldia antolatu du martxoaren 28an. Hitzaldia Mikel Gereka Saharaztan elkarteko kideak emanen du eta Iturengo herriko etxean izanen da arratsaldeko 7:00. Horrez gain, Saharako herriak bizi duen errealitatea ezagutzera emateko intentzioarekin Sahara herri bat erresistentzian liburuaren aurkezpena antolatu dute apirilaren 11an Arizkunenea kulturretxean. Kristina Berasain Tristan kazetari eta idazleak aurkeztuko du liburua eta Saharako errealitatea eta bere ezagutzak partekatuko ditu. Mantxalingo alaba emanaldi musikatua Mikel Etxabururen izen bereko poema liburuan oinarrituta Nerea Zuloaga, Jon Gardoki eta Irina Alvarezek emanaldi musikatua egingo dute. Hau Arrotxapeako Zibi Boxean izanen da arratsaldeko 8:00 martxoaren 27an. Baztango kultur zerbitzuak Zuaiz Gurrutxagaren azken ikuskizunaren emanaldia antolatu du aste honetan martxoaren 28an arratsaldeko 7:00 Iruritako gizarte bilgunean. Sarrera debaldi izanen da eta edukiera mugatua izanen du bete arte. Nortasun agiria Zuaiz Gurrutxagaren 3. bakarkako lana da. Aurrekoetan bezala oraingo hontan ere
Egiazko bizipen personaletan oinarritutako da eta besteak beste bikote erlazio haustura batek sortutako minaz. Euskaldun ona izatera iristea zein den zailaz edota TOC, hau da nahasmendu obsesibo konpulsiboa gaitza, pairatzeak sexu harremanetan eragin ditzaken burua ustez ariko da solasean.